herriari eskaini nahi diogu pregoi hau. Hemen bildu garen eta etorri ezin izan duten guztiei. Agina bizi dugun osotasunari. Izan ere, garaizalenetan ere elkar zaindu eta babesteko dugun indarraz jabetu gara. Eta etorkizuna ere ikitzen jarraitzeko indarra soberan dugula sentitzen dugu. Horri heldu nahi diogu gogor. Elizazarra berritzea ez dala makala izan. Prozesua bera aberatsa izan da eta zer hobeturik baduen arren, lanik zailenak eginak ditugula esan dezakegu. Hemen ageri da gure bihotza, eta parte hartu duzuen guztiei eskerrak besterik ezin dizkizuegu eman. Egunerokotasunean elkargune hau txikienek eta gurasoek baliatu eta zaintzen dutela ikusi dezakegu, eta guretzat horixe da saririk ederrena. Herria bizirik sentitzea, herriaren hutsuneak betetzea, eta baita honi jarraipena ematea ere. Izan ere, zer izango da etorkizunaz? Aginak egun oparoak bizi izan ditu, eta festa eta egun politak ditugu aurretik. Baina horren atzetik zer? Aurrera begiratzeko unea ez ote da heldu? Urte hasieran herritar talde bat elkartzen hasi ginen helburu horrekin. Eta zuekin batera hurrengo erronkari heltzeko gogoz gaude. Tartean gaude Guraso elkartea, Antxomo Lantxa eta Elizazarra elkarguneko kideak. Eta taldean eta kolektiboki dugun indarra benetan baliatzeko momentua heldu dela uste dugu. Horretarako, prozesu parte hartzaile bat abiatu nahi dugu aginan. Denboran iraungo duen proiektu herritar bati forma emanaz. Talde sendo eta iraunkor bat osatuz. Honi lotuta, Gipuzkoako Foru Aldundiak diru laguntza bat eman digu eta martxan hasteko moduan gaude. Lehenik eta behin herri inkesta bat zabalduko dugu, eta hau betetzeko zuen beharra dugu. Herria hobekin herritarrok ezagutzen dugunez, zuen iritzia ezagutu nahi dugu. Agina nola bizi dugun, zein hutsune dituen, eta zer sortzeko beharra dugun identifikatzeko asmoa baitugu. Ezaguzuen nola bizi duzuen eskola, plaza, ibaia, herriberra eta mendia. Zein zerbitzu hobetzeko beharra dugun, edota zeinen beharra genukeen. Herri bizi bat izaten jarraitu nahi dugu denboran, eta horretarako eman beharrezko pausoak emateko prest gaude. Beraz, ez zaitezte beldurtu zuen etxera atejoka gerturatzen bagara. Asko jota, kafe bat eta galdera batzuk erantzuteko besterik ez dizugu eskatuko. Adi ibili. Bestalde, ez genituzke ahaztu nahi urte honetan jaio diren herritarrak eta ez da ere utzi gaituztenak ere. Beraiek gogoan ditugula adierazteko minutu bateko isilunea egingo dugu amaitu aurretik. Baitatoz, herritik eta herriarentzat sortutako festak. Eraiki ditzagun harreman sanoak, elika dezagun etorkizuna, zaindu dezagun, elkar eta zaindu ditzagun gure bazterrak. Jai parekide osasuntsu, arduratsu eta parte hartzaileen alde, gora agina eta aginarrak, gora zanpraiskuak!